Bueno, bain dela hilabeteo hasi ginen biltzen, ostegunero biltzen egon geha, eta gutzako berria dago, baina hasi geha, eta esperientzi berri bat. Eta herriko beste batzun laguntzakin osatitu festak. Lan zaila alda? Bueno, antolatzea da zaiena, ze dena diruakin da komplikatua da, ze dena presupuestoa eta eskatu eta beste irukin zaila eta gero beste ekintza, hainbat ekintza ezberdin de bai, beste urtetan ez dian egin de antolatu ditu. Gaur San Pedro eguna dugu, eguna hundie eta goizen hasi dugu eguna. Goizen lehen da bizi txupinazio onda 11 orden gutxitan, eta gero argazki akusteketa egon da, goiz oson zehar, eta gero 11-etakoa eukiue. Eta baina txalden umek bildu ja plazan ume jolasak disfrutatzeko, eta hortantxe. Gero gauen barrikote eukiko dugu, festa eguna amaiera emateko. Izan ere hemen Leaburu Txaraman guztientzat jartzen dituzu egunak, bai gaztetxoentzat, erdikoentzat, helduenentzat guztia dute hemen beraien eguna, ez? Bai, hoi saiatzea ez da, bazken finen goizen meza eta 11-etakoa eta gehien bat helduntzako eguna aukiue, gero ere bai aurreko iganden jubilatu eguna izan da, orduan zarrei egokituta bezala, gaur atxalden ume jolasak eukiteu, eta gero larun bat gauen eta gaztetako tokia eta egotea. Adibidez, iganden herrikirolak egongo ja, atxalden, eta ikustea etorri nahi bazue, inbitatuta zaudete eta entrada gratista, así que etorri. Zuek izango zarete ez, protagonista? Bai, izango gara protagonistak. Ze proba dira? Aurrena txingan, 5 kiloko txingak, gero bi talde egongo ja, baten aurka txingan, gero bi aurkan trontzak eta gero beste launeska bat biltzen da bestea jasotzen. Eskolak. Beno neskak, ikusten dugu pañueloa ja jantzita duzula lepoan, ze pañuelo da, zergatik jantzi duzu, Leaburko festa jalako, eta hango, eskudo daukatzen. Bai, eta kolorea morea denez zapia da morea. Eta zuei zer da gustatzen zaizuena hemen Leaburuko jaietatik? Ume jolasak asko, eta gero barrikotea, dena. Bai, baina bereziki ume jolasak. Izan ere gaur zuen arratsaldea da, ze egin behar duzue? Bai. Jolasak, ondo pasa eta aldan ondonan pasa. Bai, eta gero barrikotea. Aurten ikusi dugu gazte kuadrilla jarri dela hemen festak antolatzen, aprobatu aldute edo nolako iritzia duzue bai egin? Oso festa politak hartzela. Festa politak da oso jatorra. Oso ondo antolatu dute. Hurrengo urterako beraz utziko diezue berriz egiten? Bai.